Deialdi hau e, markatzen dugu bizikidetza lantzen e, foru programan, ezagutzen dezuen bezala, ba, urtarlearen bukaeran, ogeita bostean okerez banaiz aurkestu gendun, e, renteriako, elgoibarko eta irungo alkatekin batera e, jauregian, eta e, foru programa horretan lau e, lan eremu edo lau lankidet, iru barkatu, iru lankidetza eremu zehazten ditugu udalerriekin konpartitzen ditugunak hau da gaur aurkezten deguna hoietako bat izango litzateke deialdia. Baita ere hitzarmenak nun bilak izan gintezke promotore eta baita ere ba nola aukera ematen dugu ere herrietan e, ba, bizikidetza lantzeko programak zuzenean e, diputazioak aurrera eraman alizatea hemos visitado unos cuantos municipios como el de Cerain, el de Villabona, el de Zumárraga, Urrechu, Legazpi, Beasain, Ordizia, Segura, Eibar, Deba Pasaya, Hernani, Usurbil, Las Arteoria, Irura y Anueta. Y mañana mismo eh, acudiré a Astigarraga y a Andoain. El, el objetivo de estas visitas Eh, es compartir con ellos el programa y recibir información o sus aportaciones eh, para trabajar la convivencia en el ámbito eh, municipal. Y como he dicho en Euskera también, nuestro objetivo es que las diferentes ideologías, hay, haya acuerdos, haya diálogo entre las diferentes ideologías que, que tienen representación en los ayuntamientos.